Ongi etorri, hemen dituzue jasotako gutunak. Dana prest? Bai, dana prest. Kaixo Usurbil, haurtxoak, gurasoak, izebasoak, aitonamonak, kaixo denoi. Aurten, mundu guztian daukagun gaitz honegatikan ezingo deu zuengana hurbildu, baina lasai, gure posta ontzik eta jarri ditugu eta postak jaso ditugu zuen eskutitzak jasotzeko. Badakigu aurten urte zaila izan dela. Etxetik atea gabe egon behar izan dugu eta gure familiko askongatik ere urruti egon behar izan dugu. Ezin izan dugu lagunekin egon, ezin izan dugu ikastolara joan, ezin izan dugu guk maite ditugun horiek besarkatu eta neurri berezi batzuk jarri dizkigute. Baina pentsatze dugu neurri berezi hauekin berriz ere hurrengo urtean ere prest egongo gehala eta zuek ere bai lehen urteetan bezala egoteko. Opariei dagokionez, zuen zerrenda izugarri luzea izan da. Gu saiatuko gea opari guztik denengana iristen. Baina gure asmoa oparik banatu eta zuen arten konpartitzea da. Ez alda politiagoa oparik konpartituta. Bueno, jakin gaur gauean zapata garbitu, esne beroa, gaietak eta jarri. Eta saldientzako ere zerbait jarri. Gau luzea bai deu, gaurkuan. Besteik gabe, espero deu, datorren urtean elkarrekin egongo gehala. Urte berri ona izan eta zoriontsu bizi. Agur!